Ongietorri guztioi, euskararen kontrako larraldiak ez du etenik. Usurbilgo eta Astigarragako udalek helegiteak jaso dituzte udaltzainak hautatzeko prozesuetan euskarazko hirugarren hizkuntza eskakizuna zehazteagatik errekurtsoak. Gainerako udalek bide bera hartu ez dezaten beldurra sortzeko helburuz jarri dizkietela salatu dute. Uste nahi behanez, euskararen aurkako larraldiek ez dute etenik, eta zenbait udalerri euskaldunetan, azken aste luzeetan, lanpostu batzuei zehaztu dizkiegun hizkuntz eskakizunen aurkako helegiteak jasotzen ari gara, eta zehazki gure kasuan, bai Astigarragako udalean eta bai Usurbilgo udalean, hainbat helegite jaso ditugu udaltzain berriak hautatzeko prozesuetan, zehaztu ditugun hizkuntz eskakizunen aurka. Funtsezko gogoeta zein da? Udaltzain batek herritarren aurrean egin behar dituen egizunak baloratu behar dira ze hizkuntz eskakizun dagokion erabaki izate. Euskaraz bizi garen eta bizi nahi dugun herriotan, herritarrei ahoz zein idatzi zerbitzua euskaraz eta txukun eman nahi baldin badugu hizkuntz eskakizuna ez da nahi. Gure babesa adierazi nahi diegu Usurbilgo eta Astigarragako udalei eta baita txalatu ere eredugarri izatea, eta udaltzainei hirugarren hizkuntz eskakizuna eskatzea. Ez da kasualitatea, udalerri euskaldunak izatea orain, helegite hauek jasotzen ari direna. Eta bizitan esan da, argi dago beldurra sortzea dela, helegite hauen helburua, baina udalei eredu izatea dagokigu, eta epaile mehatxoen gainetik euskararen eta herritarren eskubideen defentsan jarraitzea dagokigu eta horretan. Santageda bezperan ohikoari jarraituz Euskal Herriko txoko desberdinetako herritarrak koplak abestera irten ziren atzo. Ikusi. Hasi da txotx denboraldia Hernanin eta Astigarragan eta garaiotan izaten diren masifikazio eta portaera desegokiekin amaitzako asmoz kanpaina abiatu dute bi udalek gure etxean zaude zaindu lelopean. Era berean gogora ekarri dute urte osoan dagoela sagardoaren kulturaz gozatzeko aukera. Txotx denboraldia hasi da eta horrek esan nahi dut datozen hilabeteetako larun batetan Hernani eta Astigarragako kaleak jendez lepo beteko direla, era masiboan. Azken urteetan bisitari kopuru handia jaso dute bi herrietan txotx garaian zehar, eta horrek hainbat ondorio dakartza, ez denak positiboak. Hori ala denboraldi honetan sagardotegietara doazen bisitari errespetuz eta arduratsu jokatzeko deia egin diete. Hernani zen Astigarragako udalek gure etxen zaude zaindu kanpaina bateratu abiatu dute. Datorrenari esatea, zatoz, gozatu, baina zaindu zazu. Zaindu zazu gure herriak, gure kaleak, gure ingurua, gure kaleko altzariak. Jendearen zatera kargarriak dira sagardo eta sagardotegia eta hori positibotza dute udal ordezkariek, beti ere errespetuz jokatzen bada. Egun indarrean dagoen larunbatetako eredua jasangarri ez izatera heldu dela osnartu dute eta aldaketak eskatzen dituela. Gakoa nolabait ere desestazionalizazioa izango litzateke, ez? Gure herrietan sagardoa txotx garaitik kanpo bizi daitekela ezagutzen dugu, eta nolabait ere denek elkarrekin mezu hori gure herrietatik kanpo Euskal Herri zen Euskal Herritik kanpoko herrietara eta herritarrei ere zabaldu nahi diegu, ez? Parrandako testu inguruan erasoetarako arriskuak areagotzen dira, eta beraz adierazi dute ez dutela jarrera matxistarik ez arrazistarik onartuko, ez da orokorrean herritarren elkarbizitzaren aurkakoak direnik ere,
eta horien aurkako protokoloa martxan izango dutela. Orokorrean jarrera desegoki guztiak salatu nahi ditugun arren, bereziki eraso matxista eta razistei aurre egiteko protokoloa berriro martxan jarriko dugu. Sexu erasoen aurkako telefono arreta koordinatua izango dute bi herriek, eta Astigarragaren kasuan sexu erasoen aurkako arreta presentziala ere eskainiko da. Otsaila eta martxoko ostiral eta larunbat guztietan egongo da arratsaldeko 6-tatik goizeko 6ak arte arreta telefonikorako aukera. Astigarragaren kasuan larunbatetan presentziala ere aurrez aurrekoa egongo da, emakumeon etxean egongo dira arreta hori eskaintzen. Beraz gogoratu, sagardotegiren batera joateko bazara gozatu esperientziaz, baina ez aztoratu ingurua eta zaindu ezazu. Ekonomia arloan legez astean 37,5 ordu lan egitea proposatzen duen aurre proiektua onartu du Espainiako gobernuak. Maite de Felipek azalduko digu. Espainiako gobernuko ministro kontseiluak dagoeneko onartu egin du lanaldia 37,5 ordura murrizteko aurre proiektua. Hau da, gure eguneroko lanaldiak ordu erdi gutxiago izatea. Baina, eraginik izango aldu honek Hego Euskal Herrian? Bada, Espainian baino eragin txikiagoa izango du. Dagoeneko, bertan negoziatzen diren lan hitzarmen gehienetan lanaldia 37,5 ordutik beherakoa da. Hala ere, badira lanaldi luzeagoa dutenak, 300.000 inguru Euskal Autonomia Erkidegoan eta 120.000 Nafarroan. Hauetako asko, Espainiako sektore eta enpresa hitzarmenei lotutakoak dira. Aurre proiektuak legez astean 37,5 ordu lan egitea proposatzen du. Hau da, gure eguneko lanaldiek ordu erdi gutxiago izatea. Gainera, legea ezartzean, lan ikuskaritzak automatikoki edozein langileren lanaldia ikusteko aukera izango du. Horrela, aparteko zenbat ordu gelditzen diren ordaindu gabe argitzea espero du gobernuak. Izan ere, Diazen esanetan, ogasunak oraindik behar baino diru gehiago biltzen baitu horren eraginez, naiz eta ordu poltsa hori apaldu egin den azken urteetan. Eta soldatekin zer gertatuko da? Hau baita azken finean jendearen kezka nagusia, aldaketarik somatuko dugu? Soldatei eutsi egingo zaie lanaldia murriztua ere, hemendik aurrera legeak langileen deskonexiorako eskubidea jasoko duelako. Zer gertatuko da lanaldi partziala duten langileekin? Printzipioz, legearen arabera, haien lanaldiari eusten badiote, soldata handiagoa jaso beharko dute, proportzioan haien lanaldia luzeagoa izango delako. Laburbilduz, ez dugu aldaketa handirik nabarituko, izan ere, soldatei eutsi egingo zaielako lanaldia murriztua ere. Hemendik aurrera, legeak langileen deskonexiorako eskubidea jasoko duelako. Bota dezagun baina, atzera begiradatxo bat. Noiztik datorkigu 40 orduko lanaldia? Zehazki, 1984 urtean ezarri zen, eta ordutik ez da lege aldatu. Hala baina, duela 41 urte egindako lanaldi murrizte horrek, produktibitatea 143 hobetu izana suposatu du Diazen esanetan. Ekonomiatik elkartasun jaialdietara, Atortxurrok jaialdiaren antolatzaileek jaialdirako espresuki itzuliko diren 3 talde iragarri dituzte. Lakuntzan egingo dute festivala uztailaren 24-tik 27-ra. Ez galdu. Bueltan dira oholtza utzi zuten Euskal Herriko 3 talde. Agian txosnetan zuk ere hau ameski dizu. Buitraker taldea da entzuten ari zarena. Metala eta elektronika uztartu zituzten. 80ko hamarkadan Iruñean 5 gazte hauek elkartu ziren eta 2000ko hamarkadaren erdialdean taldea utzi zuten. Arrasateko 2002ko punkoi musika taldea esaten badizut, ze talde datorkizu burura? 2011an urtebeteko etena egin zuten eta haien 10. urteurrenean disko berria kaleratu zuten. Oraindik ez dakizu ze talde den? Bai, Never Surrender taldeaz ari gara. Eta 3. taldeak marrazki bizidun baten izena daukala esaten badizut? Talde Oiartzuarrak goiz hasi eta goiz amaitu zuen bere ibilbidea. 2018an azken kontzertua eskaini zuten. Markesina honek pistarik ematen dizu? Uztailaren 24-tik 27-ra Atortxurroken ikusiko gara. Ate joka dugu 40 minuturrok jaialdia, Euskal preso eta ieslaien aldeko elkartasuna aletxoa jartzea helburu duen jaialdia datorren otsailaren 15ean ospatuko da.
Euskal preso eta ieslarien aldeko elkartasun aletxoa ipintzea du helburu 40 minutu rock jaialdiak. Datorren otsailaren 15ean musikak eta elkartasunak berriz ere bat egingo dute Durangoko Landako gunean jaialdiaren 9. edizioan. Testuinguru aldaketak berez egingo du aurtengo edizioa. Presoen egoera aldatu da, baina presoen etxeratzeko aldarria presente dago oraindik. Testuinguru aldaketarekin eta beraien bideari amaiera ematen dieten Euskal Herriko hainbat ekitaldiren amaierarekin du lotura aurtengo indarrak batuz askatasunerantz lemak. Ekitaldi edo jaialdi askok amaiera motzuren ibilbideari. Satortxu zama baino zarinduz lasterbidean bat izenaldien moduen, eta horregaitik uste dugu inoz baino beharrezko bedala indarrak batzi eta batasun hori erakusti, ez? Nakar, anestesia, sune, tata eta denso, to, kainube eta beste hainbat talde izango dira oholtza gainean aurten. Zalantzan dagoenarentzat ondorengo mezua helarazi dute. Dudan dagoen pertsonia izango notzen, bera 40 minuturek torten bera aletxo epintzen dauela eta ezinbesteko dela norbanakoek be honetan ardura hartzia eta orduan guztiz ongitorria izango dela. Eta badala espazio bat disfrutetako bai, horretarako sortzen dugu bai. Egun guztiko gitaragoa dekozu, goitzeko 10:00 hasite goizaldeko ordu biak arte. Así que zalantzan dagoenari izan etorteko eta disfrutetako guaz batera. Euskarazko komunikazioaren 2025ko argia sariak banatu dituzte, 6 sari guztira ikusentzunezko saria ITB Kultura telebista saioari eman zaio, Prentsako saria Irutxuloko hitza Donostiako edabideari, entzunezko saria Badabil podcastari, interneteko saria Oroibidea bilatzaileari, komunikazio kanpaina onenaren saria Altxaburua ekimenari eta merezimenduzko saria Enekantak proiektuari. Guretzako sorpresa bat izan da, eta, bozgorailu bat ere, lanak 6 urte daramazkigu honetan, baina, beti da laguntza bat, beraz oso eskertuta gaude. Hori da, eta gaur egun asko hitz egiten da, teknologia buruz, mugikorri buruz, baina duela 6 urte ez, eta egia da, argia hasieratik gurekin bat inzula, sensibilidade bereziarekin, eta hori bozgorailu bezala, eta jarraipen bat egin digula, eta horrek asko laguntzen digu. Eta azkenean guraso talde bagara, talde handi bagara. Gure helburu nagusia izan da, gure gazteak, nerabeak eta urtsoak, ahalik eta berandu sartzea mugikorren munduan, ez gaude digitalizazioaren kontra, baina horrelako arma bat eskuan edukitzea, ez da txorian kaka. Hori da. Eta nahi dugu, alde batetik hori atzeratzea eta errealitate bat bilakatzen nahi da, gazteak Euskal Herrian, gero eta beranduago eskuratzen nahi dira mugikorrak, eta gero beste alde batetik oso garrantzitsua guretzako baita ere, gizarte mailan kontzientzia hori zabaltzea, sensibilizazio hori zabaltzea, zertan nahi gara, zer arrisku dazkan gaztetxo batentzat smartphone bat eskuta artean eukitzea, hori importantia da. Eta gero arnazguneena ere guretzako garrantzitsua da, ikastetxeak arnazgune bilakata daiteke zen, ez talako leku bat mugikorrak erekin egoteko. Eta Izaskun ondo esan duen bezala ez gaude, ez mugikorraren kontra, ez teknologiaren kontra, ez digitalizazioaren kontra. Egin behar da gauzat, era arduratsu eta osasuntsu baten. Erabilera egoki bat. Bai, hori da, bai. Sorpresaz, uste dut jende gehienak hori esaten duela azteko, sorpresa sartu dugu saria, gero egia da, jende asko dagoela Badabilen atzean, ez EITB dago, Gerediaga elkarteare bai, Irudamatxo, eta gero ni naiz podcastaren aurkezlea edo Irudamatxo jarretzen nirekin kontaktuan. Orduan, egia da gauza puntual gisa bizi dugula pixkat, ez? Hau izan da 2. edizioa, eta 2 urtetan izan da, irailean pixkat dena martxan jartzen hasi, eta izaten da prestaketa nahiko intenso, baina nahiko laburra. Eta egia esan, nik ez nikien ez da aukera hori zegoenik ere, ez? Saria jasotzeko.
Eta podcastari dagokionez, iruditzen zaigu, nire hotxetik hitz egin dut bakarrik, baina iruditzen zait plaza importante bat dela, 3 kulturgile jartzen ditugu gai baten inguruan hizketan, eta asko aipatzen da normalean oso saretua dagoela kultur mundua, baina egia da, hola solasaldiak lasai eta izateko espazio handirik ez dagoela. Orduan, egia da aldi berean ordu erdi 40 minutuko formatu bat dela, eta mugatua dela bere horretan, baina ateratzen dira, segurazki edo podcasta bat pixkata hitzakia, bestela, igual mahai gainean jarriko izan dituen gauza batzuk mahai gainean jartzeko. Eskerrik asko. Nahiko lan horizontala etxen dugu, ez da jerarkisa handirik, eta nahiko auzo lan inetxen duen lan bata, artistak bilatu, artistakin kontaktu jarri, eta gero urakin erreportaje bat landu eta emitiu. Sorpresa, ez genuen espero, gaina lantalde asko barrixakaz eta guztua eta arroe bai. Aurreko bardine, guk beti bilatzen dugu artistak foko handitxik kanpo da zenak eta aretxen atzetik ibiltzen gaz, eta holako jende barrixotopako zuen. Espero ez genuen sari bat izan da, ongi etorria dira beti sariak, baina hau bereziki garrantzitsua da guretzat, gainera jabetu garelako azken finean gure ibilbidean zer, usta desentekoa utzi dugula, ez? Eta, bada, arro egoteko arrazoi bat, ez? Eta atzera begira, esaten duzu, merezi izan du, ez? Eta jarraituko dugu gainera, zergatik ez? Hene kantak abesti eta bideoklipa sortzen ditugu. Hori abesti eta koreografia horrekin ikuskizun bat eskaintzen dugu ere, orain justo aurkeztu genuen ikuskizun berri bat urrian, estrenatu genuen Atarrabian, Nafarroan, eta deitzen da Bisonte Mastodontearen bila, joaten gara bisonte baten bila. Eta hori ikusizkunetan, eta sare sozialetan eta YouTubeen ikus dezakezu ene kantaken edukiak. Oso pozik gaude. Lanketa potentea egiten dugu egunero, lantalde oso polita gera, kazetaritza egiten dugun kazetaritza, gure kazetaritza eredua guretzat fundamentuz funtsezkoa da. Eta 20 urte betetzen ditugun urte honetan, gaudela prestatzen ekitaldi nagusia beste hainbat egitasmo, eta gaude kokatzen gure diskursoa eta importantzia hirian, momentu honetan jasotzea argia saria izaten ari da opari bat, oso pozik gaude. Eta, pixkat hori, gure ustez tokiko kazetaritzak ez dira erantzun marrolako anekdotei eta ez dakitolako umeen futbol partidoak eta bertso txapelketak, baita ere, ez? Eta saiatzen gara auzoketako jaietan egoten, baina adibidez. Baina tokiko kazetaritzak erantzun behar dio ere garaian ezaugarritzen duten arazoei, ez? Eta bertatik errotik hasten direnei, ez? Eta itziten dugunan eskuin muturra nola da posible, eskuin muturra estatu batutan gehiengoa izatea. Hori hasten dago gure auzoetan ere hasten dira segurtasunaren aitzakiarekin komentario arrazistak, komentario autoritarioak, euskal komunitatean ere pentsatzen dugula ez dagoela horrelako jarrerik ere ikusi ditugu, ez? Duela urte eta erdi, 2 urtetik ona gure auzoetan. Eta uste dugu tokiko kazetaritzak erronka hori erantzun behar diela, ez? Galdera okerrek eta erantzun okerrei galdera zuzenak planteatuz eta beste modu batean irakurriz ingurunea, ez? Tamalez, Donostia ez da salbuespen bat eta Europa osoan gertatzen ari den bezala, diskurso arrazista, fascista eta autoritarioa gora doaz. Eta gure egin beharra da desmontatzea horren atzan da den interes fascistak, eta komunitate bizigarriak eraiki euskeraz eta aniztasunetik, ez? Eta guretzako Donostia hori da, auzo ez osatutako hiri anitz bat, eta Irutxuloko hitza ere, hori da, ez? Iritsi gara amaierara, badakizu, euskarazko berri gehiagorako sartu gure webgunean, 11.eus atarian, edo kuskuxatu gure sare sozialak. Aio!
Aimerik Pikok egin bezala, ahots propioz egin ez dugun heinean, beste batzuk izan dira gure herriaren historia idatzi dutenak. Erromatarrak, frankoak, bisigodoak, espainolak. Bada garaia, Pirinioetako ipar eta hego euskaldunok. Gure etorkizuna idazten hasteko. Ahots eta urrats sendoaz. Askatasunerantz.